Tenik eta behin, Andres eskerrik asko, bihotz, biot, netako hori handia da gaur, amen egotea, benetan. Bizita oso berezisa, Euskal Zale moduan eta Euskaldun moduan. Uste eta Euskaldun guztien etxea ere badela, horrela sentitu dut eta benetan bihotzez eskertzen dizuet. Aspaldiko ezaguna gara eta eskenaldian lan asko egin dugu elkarrekin. Horretaz hitz egin berri dugu Ramon Rubial Fundazioak Euskaltza Indiarekin itxarmena du proiektuak eta argitarapenak partekatzeko. Alderri sozialistak bat egiten zuen orain dela urte batzuk etxe honek bultzatutako Euskara batuaren manifestuarekin. Eta 2000 eta emeretzian, lehenengo aldiz, Espainiako gobernuko presidente batek, Euskaltza India bizitatu zuen. Presidentea, Pedro Sánchezen eta bere alderdia, nola ez, alderdi sozialista. Gure erakunden arteko harremana beraz luzea da, ez da eta polita da. Baina garrantzitsua iruditzen zaigun harreman hori berrindartzea sozialistok ireki dugun garei berri honetan. Guretako garrantzitsua da elkarlan hori indartzea. Hasiera berria hori xe, izan zen gure azken kongresuaren leloa hain zuzen eren. Hasi era berria, denbora berri batean gaudelako. Erronka berriak ditugulako demografikoa, digitalizazioa, klimatikoa. Eta aldaketa sozial horiek guztiek eragina dute gure herriko gai sarretan ere. Nola sustatu Euskara gero eta anitzao den Euskal gizarte honetan? Nola bermatu kalitatezko eskuntza Euskara ardatz duena ikasle guztientzat eta inor bide bazterrean utzi barik. Nola eskaini kultura eduki erakargarriak interneten bizi diren gazteei. Bi mila eta Euskadik zerikusi gutxi du orain duela mende erdikoarekin. Arantzasun Euskara batuaren oinarria jarri zirenean. Ez da duela oitamar berrogi urte, urtekoi ere, gure autogernuari eta euskarari gorputz eman zioten legeak onartu genituenean. Herria desberdina da, euskaldunok desberdina gara, lana, oiturak, kontsumoa, goiti bera aldatu dira eta euskara sustatzeko politikak ere aldatu beharko dira. Benetan eraginkorrak izateko funtsesko eztabaida da guretzat eta horregatik ekin nahi diogu lasaitasunez eta adostasun zabalak bilatuz. Euskara, a priorismo politikoetatik alik eta gehien aldendu eta sustapenaren bidean jarraitu askatasunaren defentsarekin batera. Askatasuna bakoitzak nahi duen hizkuntzan bizitzeko bermeak inor bazterturik gera ez dadin. Euskadi orain arte eraiki duen politika nagusiak akordio zabalekin etorri dira. Estatutua, euskararen legea, eskola publikoaren legea eta etorkizunean etorriko direnek adostasun zabalen eskutik etorri beharko dira. Egun hauetan asko hitz egiten ari gara hezkuntzaren legeari buruz eta nik alde batera utzi nahi dut hizkuntzen inguruko estabaida manikea. Sozialistok elean iztasuna defendatzen dugu. Euskara, ez ezik, gaztelania eta inglesa eta edo irugarren hizkuntza bat ere komunikazio hizkuntza izatea, baina garrantzitsua da ezkuntzaren izaera publikoa zaintzea Euskadin. Garrantzitsua da ikasle sistemaren erdigunean kokatzea, haren gaitasunak hobetuz. Garrantzitsua da segregazioari aurre egitea. Ez dago ezkuntzarik, berdintasunarik gabe. Eta sozialistok printzipio hoiek defendatuko ditugu egun hauetan ditugun negoziazioetan. Decía que las grandes políticas han construido en Euskadi desde el consenso, el estatuto, la ley de la escuela pública, la ley de la euskera. Y ahora, 30 40 años después de aquellas, cuando nos estábamos planteando su renovación, el consenso, la búsqueda de acuerdos amplios debe ser ...ahora, hoy, más que nunca, el principio va a seguir, de entender el país en su pluralidad... ...y también en su complejidad y de hacer leyes que atiendan a todos los ciudadanos y ciudadanas de Euskadi... ...independientemente de su ideología, de su procedencia o de su clase social. Este es uno de los grandes retos que tenemos como país, también, por supuesto, en el ámbito educativo... ...que, como decía, está siendo motivo de negociación estos días... A los socialistas no nos van a encontrar en el debate maniqueo sobre las lenguas. Defendemos el plurilingüismo en el sistema donde, además del euskera, el castellano y una tercera lengua sean también vehiculares. Donde nos van a encontrar a los socialistas es en preservar el carácter público de la educación en Euskadi, en situar al alumno en el centro del sistema, aumentando y mejorando sus competencias, en combatir la segregación, que es uno de los grandes problemas de nuestro sistema hoy. Len bileran Andres egin berbetan eta eh, eskualtzan diako kidekin berbetan esaten duen. Bakoitza bere erantzun dakala euskeraren inguruan eta bakoitzak izan behar da euskerarekiko hartu behar duen kompromesua erdigunean jarri behar duena. Eta bakoitza bere erantzun dauka. Hemen garrantzitsuena da euskara jekitea da logikoki baina arategaiago euskara berbaitea alderdi keririk gabe bakoitzak bere euskera, bere nortasunaren e, barruan sartuta, baina euskera beti mantentzen, sustatzen eta erabiltzen. Eta horretan ere gure prestu, prestatu, prestutasunik haundiena eta hainpolita den hitz e, hori e, erabiltzen. erabiltzen elkarlana, elkarrekin lana, guztion arteko lana, Euskararen inguruan. Beraz, amen, gaur Euskal konpromesu kompromesu hori hartzen dut Euskaliko alderri sozialistaren idazkari nagusi moduan Euskararekiko Euskaldun zale eta Euskal lana zintzoki eta kompromesuarekin egiteko. Ezkerrik asko. Mila ezker zuri, adierazpen batzuk egingo ditut gaztelaniaz, bukatzeko. En primer lugar, eh, como ya he dicho señalado antes, dar la bienvenida a los representantes del Partido Socialista de Euskadi, representantes o partido con el que tenemos unas relaciones ya desde hace unos años de trabajo conjuntas, unas relaciones que, van ido, que han ido profundizándose y, que, y con las que esperamos continuar. Porque, entre otras cosas, tenemos muy claro en Euskal día que Euskal día es una institución, es la institución consultiva oficial en materia de euskera, es una institución que trabaja a ambos lados, de la frontera trabaja tanto en la parte norte de Euskal Herria como en Navarra y en la comunidad autónoma del País Vasco y trabaja con todos los sectores sociales, trabaja con todo el ámbito, con todo el abanico y el espectro de la sociedad. Y además tiene que ser así, porque Euskalcendía, por encima de diferencias y de ideologías, lo que busca es en definitiva el avance del euskera y de la cultura en euskera. Y si eh, algo defiende Euskaldsendía es que es importante incidir en aspectos modernos como la socialización, la digitalización, la profesionalización, la internacionalización, pero que eso hay que hacerlo teniendo en cuenta los diferentes sectores sociales y los diferentes territorios en los que está implicado el Euskera. Por eso es importante, por eso es necesario subrayar esta relación que hoy visualizamos ya de antes viene y que hoy de nuevo visualizamos, y la relación también con otros sectores sociales, para que todos entendamos algo que acabamos de oír en boca de anduece y que yo creo que es muy importante, y es que el euskera es un valor, un valor se ha dicho muchas veces que nos une, sí, es un valor que nos une y nos hace, nos sirve para comunicarnos y nos sirve también para ser como personas, seamos euskaldunes, porque desde el, Principio lo hemos sido, o seamos gente que hemos accedido a la euskera, a la cultura vasca, importantísimo sector de gente de parte de la sociedad, a la que nosotros, como institución y como institución consultiva oficial, vuelvo a repetirlo, tenemos la obligación y el deber de dar un servicio adecuado. Compromiso, esa es la gran palabra: compromiso de todos, compromiso y trabajo conjunto, de todos, de todos, porque nadie va a salvar, nadie va a poner a la euskera. en marcha, nadie va ba a poder eh, realmente eh, subvenir a las necesidades de la euskera si no es a través de esa colaboración, de esa coordinación, de ese trabajo mutuo. Y esto no es buenismo, es realismo. Eta hor, hor hartzen dugu guk, zuen gandik jasotzen dugun kompromiso. Hor hartzen dugu. Eta nik uste elkarrekiko kompromisoa dela. Eta elkarrekiko kompromisoa izanik, elkarrekiko lanak ekartzen dituela. Hori gure eskuetan dago, eta gure eskuetan daukagunez, gure eskuetan guk zehaztu inberko dugu, eta guk lan egin beharko dugu suekin, eta gainerako guztiekin. Guztiok egiten baitugu euskeraren mundua, guztiok egiten baiti, baitugu e, Euskal Herri hau. Eta lehen esan dudan bezala xe, eta bukatzeko, ez etorriak, etxe honetako partai dezarretelako, Ez kanpotik etorri zaretelako, barrukoak zaretelako, zuek eta gizarte guztiok, zuk esan duzun bezala ze, Euskal Tzendia Euskaldunon etxea eta Euskaldunon, eta nik esango noko Euskaldun ez direnen etxea, ez hon etxea ere bada. Eta bi, ok, bi oiekak kontuan hartuta, hori izaten jarraitu dezan Euskal Tzendia guztion lana. Horretarako konprobizua, horretarako abagunea hartu dugu gaur eta aurrengoan ere izango dugu aukera hori erakusteko eta hori gizarteratzeko. Mila mila esker, zuei bizita egitearren espero desagun bizita hau emaitzetan zehaztea, zehaztuko dugu eta seguru nago, seguru seguru nago lehen esan dugun bezala ze, euskararen ikuspegitik ere egunerokotasunetik poetikotasunera pasatzeko modua izango dugula guztion artean. Mila mila esker. Listo. Ba, nik uste dut, galderarik zeo zer baldin bada, bestelan bukatutzat emango benok. Hala, hartu. Hartu.